Korreskale 2016 duintasunezko lasterketa bat. Prekarietateak eragiten digun kaltei aurre egiteko lasterketa bat. Eragile ezberdin, maila sozial, politiko eta sindikaleko eragileak, eta gero baita ere, langile kaltetuak, adibidez Movistarreko subkontratetako Marea Ordina, kolektibo guzti hauen sostengoarekin sortutako ideia, Katalunia eta Euskal Herrian artean ere sortutako ideia, beraz, bi nazioetako langile prekarioak bilduko dituen lasterketa solidario bat, mobilizazio sozial bat, azken finean. De la necessitat. El Correscales neix de la primavera de l'any passat, en el que es va produir un fenomen relativament molt potent, en el qual treballadors subcontractats amb diferents línies de subcontractació, diferents empreses subcontractades de Movistar, van aconseguir la fita de fer fins a gairebé 3 mesos de vaga, mantenir-se unides i fins i tot amb un recolzament social que va convertir el fenomen en gairebé un moviment sociolaboral. I bàsicament la idea neix així. Ens vam trobar un reguitzell de solidaritat impressionant i que aquí a Euskal Herria, per exemple, ha plegat a moltíssims col·lectius, i no només amb el tema del crowdfunding, que ja portem potser 200, 300 o 400 col·lectius a banda de persones individuals, s'ha produït una fita pràcticament històrica, no? És a dir, amb 800 quilòmetres de solidaritat, un instrument posat en pràctica en el qual no només es tracta de córrer i de fer relleus, sinó de fer visible les condicions de vida precàries, però sobretot també la dignitat de les persones que lluiten per canviar aquestes realitats quotidianes que ni mereixem ni volem. Mobilizazio hau herrien edo hirien hiriburuetatik pasatzen danean lasterketa mobilizazio bihurtuko da, hain zuzen ere bai Bilbon, bai Donostialdean eta baita ere Iruñan aurreikusita daude ja, mobilizazio masiboak egongo direla bai. Adibidez, Bilboren kasuan, Bilboko erdigune osoa gurutzatuko dugu eta hor irudikatuko dugu kilometro prekarietatearen aurpegi ezberdinak. Adibidez, sindikatuok emango diogu testigua mugimendu feministari, mugimendu feministak emango dio internazionalismoari, eta bar, ezta? Horrela ere irudikatu nahi dugu prekarietatea ez dela soilik langilei dagokigun gauza bat, baizik eta gizarte osoari, eta bereziki ere, kasu honetan Euskal Herrian ere irudikatuko dugu, era berezi batean ere emakumeek pairatzen duten prekarietatea, ñabardura propioak eta ezaugarri propioak dituela, ezta? Orduan, esan bezala, hiriburuetan lasterketa mobilizazio bihurtuko da, eta gero hiriburuetatik kanpo lasterketa izango da errelebo lasterketa bat, non aipatutako 80 pertsona horiek bakoitzak 10 kilometro korrituko ditu, eta bata hurrengoari testigua emango dio, bai. Korrikalariak zeintzuk izango dira, alde batetik Movistarren kontrako greban aritutako langileek beraiek, eta gero mota guztietako kolektiboetatik apuntatutako jendea. Beraz, ez da lasterketa deportibo bat izango, baizik eta lasterketa soziala edo lasterketa militantea. No són només 800 quilòmetres simplement o merament corrent, hi haurà 80 o més activitats a cada lloc de pas, per davant o per darrere del moment de pas de la cursa. Es faran des de debats a qualsevol tipus d'activitats, tant de denúncia com de visibilitat d'aquesta dignitat. Són moltes i es poden veure ja a la pàgina web properament totes les activitats que es faran. Al llarg dels 800 quilòmetres es rodarà tot un documental cinematogràfic sobre condicions de vida i històries de vida que lluiten contra la fragmentació tant productiva com social que precaritza les nostres vides. I alhora també està en marxa, si es pot i s'aconsegueix, arribar als 150.000 euros a la plataforma Goteo, on tenim ubicat el projecte, construint un fons comú, l'embrió d'un fons comú de resistència pel qual cap col·lectiu que estigui precaritzat deixi de fer una vaga indefinida per condicions econòmiques.